Festa giroan gogoratu zuten Miarritzeko gaztetzean Lapurdin Euskaldunon egunkariaren itxiera aurreko larun batean. Gauntan, Miarritzeko gaztetxean, hasiko gira seietatik, mintzaldi batekin, hori zazpiak arte eta gero baitugu bost kontzertu, handi alde, bizardunak, dagoak teilatuetan, DJ Xano eta Goxe. Hori enen dugu, hori elkartu gira Baiona, Angelu eta Miarritzeko gaztetxearekin, eta egunkarien alde zerbait antolatzea. Imanol Murua egunkariako kazetaria eta auziaren lekukoa, Lore Agirre egunkariako kazetaria eta gezurra ari du liburuaren egilea, eta Andoni Alvarez egunkariaren aldeko elkartearen kidea, euskarazko kazetaren itxieraz, epaiketaz eta jasotako sostengua aritu ziren jaialdiari hasiera eman zion hitzaldian. Miarritzea etorri gara, beste hainbalekuta bezala, egunkariaren aldeko gabaldia egitera, eta gu bereziki egunkariaren auzia zertaren azaltzea. Eta badira ja 7 urte hori gertatu zela, eta herri honetan notiziak eta historiak eta asko izaten dira, eta 7 urtetan ere izan dira, orduan gure helburua da pixka bat jendeari gogora arazi, ze bidegabekeria izan zen ura, nola gertatu zen, eta bertako pasartetxo batzuk edo gogoratu, eta gero saiatuko gara baita ere azaltzen oraintxe bukatu berri den epaiketa nola joan den eta zer izan den, eta nola epaiaren zain gauden, eta bestalde batetik jendearen sostengoa ere eskatzen jarraitu nahi dugu, ze naiz eta epaiketa ondo joan den, horrek ez du esan nahi epaiketa irabazia dagoenik, eta dudarik gabe epaiketa irabaztea edo galtzea bat izango litzateke, baina jendearen sostengurik gabe elitzateke egunkaria egongo, ez haseran, elitzateke egunkariak ez luke horrelako sostengurik eta aurrera egiteko indarrik izango, ez pagenu jendearen aldeko oniritzia eta indarra eta laguntza. Kaso. Ni batez ere tokatu zaite hitzaldiak egitea iparraldean, ni eta beste kide batzuk hain zuzen ere auzipetuak debekatuta daukatelako muga pasatzea. Horregatik ibili gea auzipetuta ez gauden batzuk, mugaren alde honetan gehiago bestean baino. Eta hemen jakin-mina hurbildu den jendearen handia izan da, pixka bat urrunago daukate auzilea eta auzitegia ere arrotzago zaie, eta jakin-min hori asetzen saiatu geha, hango auzitegi nazionalaren gora berak eta zeinian esplikatuz, eta egunkariaren auzilea jatorritik hasi eta gaur egun arte ze bilakara izan duen esplikatzen. Baikor egoteko arrazoiak badazkaula iruditzen zait, ahozko epaiketa bukatu berria da, eta ahozko epaiketa egunkariaren ikuspegitik, auzipetuen ikuspegitik eta defensaren ikuspegitik oso ondo atera da. Epaiketari begiratuta, auziaren mamiari begiratuta, ikuspegi juridikotik ezinezkoa iruditzen zaigu emaitza txar bat egotia, zigor epai bat egotia, horregatik gaude optimistak, baina beti ere zuhurtasun puntu batekin, auzitegi nazionala ezagutzen degulako, zenbat bidegabekeri egin dian epaitegi horretan, eta zigortzeko oinarririk eduki gabe ere beti dago hori gertatzeko arriskua. Baina epaiketa bukatu berria danez eta han auziak oinarririk ez dagoela garbi ikusi danez, horregatik optimista gaude. Bertaratutakoek arretaz jarraitu zituzten azalpen guztiak, eta oro har, nahiko baikora agertu ziren auziarekin. Aldetik aspalditik finkatua dugu egunkariari buruzko iritzia, eta bete-betean geure burua barne daukagu gertakizun horren baitan. Eta hori bete-betean barrutik bizi dugu eta besteekin batean senditzen dugun arazoa da. Ikusiko nolako aterabidea ematen dioten eta agian baikorra eta xampaina edatekoa izanen da. Bizi inportanta ditzen zait egunkaria sostengatzea. Ipar Euskal Herrian are gehiago Euskalaren egoera ez delako Euskal Herrian den bezalakoa, baina auzi horrekin ikusi da ze sustengu eman altzea mailan Euskarari eta Euskaraz
bakarrik eginiko egunkari bat eta beraz ara. Bizigin ongi ditzen zait eta behajezkoa sustengo hori helaraztea eta ea ateratzen den, hortik ateratzen den fruituak zerbaitek hartzen digun. Mintzaldiaren ondoren, musika eta festa nagusitu ziren. Anje Dualde, Gose, Diabroak taiatuetan, Bizardunak eta DJ Xanoren eskutik. Hemen Lapurdin egitea oso garrantzitsua da, gauza gutxi egiten dira eta jendeak jakin ezan ere xuxen ze gertatzen ari den eta ze gertatu lehiken ere bai. Nahiko nuke izan, baikorra nahiko nuke izan, baina baikorra izate intzinetik nik uste errealistak izan behar dugula eta edo zer gauza gertatu lehikela. Klaro, hor ez da justizia afera bat, baizik eta politikoa da guztiz. Eta bakizu, erabakiak nun hartzen diren, justiziak segitzen ditu. Orduan, beste gauza askotan ere, gauza bera gertatu zen, eta urte batzu pasa ondoren, esan zuten, behar bada hautzen egin behar, baina horre egina dago, eta ikusiko dugu. Baikor izan nahiko nuke, baina nik uste dut baikortasun hortan errealistak ere izan behar dugula, eta hobe ongi bukatzen balitz. Nik uste dut, benetan gaia hain serioa izango ez balitz, danok barre ingo geunkela historia honekin anakin, baina ez da barre iteko kontua, eta nik uste dut 11, 12, 17 eta 1007 ekitaldi inbierko genitxuela. Auzia bukatzen denean epaia dana dalakua izen dabe, ostian gelituko jakuz bebai eukibieko ditugu aukerak danok salatzeko eta jarraitzeko salatzen, hau bidegabekeri guzti hau. Ni personalki nahiko baikorran nahi dut izan. Ez da bez justiziangan sinismen handie jarrita daugotenik, gauza asko gertatu di herri hontan hori esperantza hori danak kendu dozkuena, baina ni baikorran naz, ezin gara beste modu batien izan, ez da? Gero negarrin behar balin badau egin gau, baina hementik eta gure aletxue jarriko, auzipetuei besarkada handi bat, auzipetuen etxekuei beste bat handie, eta Hungaria libre.